Mundu berri bat jaio da euskara sustatzeko. Azkue Fundazioa. Nork sortu du? Azkue Fundazioa internet eta euskararen arteko loturak sendotzeko asmoarekin jaio da. Bizkaiko Foru Aldundiaren ekimenez, erakunde honek euskararen aldeko ekimenak bideratuko ditu. Bere patronatuan beste partaide batzuk ere badira. Euskal Herriko eta Deustuko Unibertsitatea, Euskaltzaindia eta Bilboko Udala. Eta nor zen Azkue jauna? Resurrección Maria de Azkue musikari, ikerlari eta idazle bizkaitarra zen. Euskara berpizteko ezinbesteko pertsonaia. Euskarari buruz ekien argitaratu, zabaldu eta partekatu zuen, eta xede berberarekin jaio da bere izena daraman fundazioa. Ze helbururekin? Azkue Fundazioa teknologia berritzaienetan eta Creative Commons zein 2.0 filosofian oinarrituko da. Ezaguera partekatzeko proiektuak abian jarriz. Wikipedia euskaraz sustatzeko Wikiplaza egitasmoa, material didaktikoa eta multimedia, Xuxen Bizkaiera zuzentzailea, multimedia artxiboa besteak beste. Interneten ere euskaraz bizi algaitezen, Azkue Fundazioa. Informazio gehiago irubebikoitza.azkuefundazioa.org. Azkue Fundazioa euskara sarean josten.